maiatzaren lehenaren etorrerarekin zaintza lanak, enplegua eta aberastasuna banatzeko aldarria atera dugu kalera. Altxa, egin dezagun posible. Zaintza lanak, enplegua, ondasuna banatu leloarekin. Hainbat mobilizazio egin ditugu Egozen Ipar Euskal Herrian banaketa hirukoitzaren alde egiteko. Egoera jasanezina da sozialki eta ekologikoki. Langileok urteak daramagu krisian eta orain ere bizitzaren garestitzea ez dugu denok berdin pairatzen. Kapitalismoan etorkizunik ez dugu langileok. Beste eredu ekonomiko eta sozial baterako bidea egiten hasi behar dugu. Eztabaida soziala bultzatu behar da eta neurri politikoak hartu banaketarako, birbanaketarako. Labetik, banaketa hirukoitzerako egiten dugun proposamena norabide horretan doa, eta hemen, Euskal Herrian, egin behar dugu posible. Halaxe nabarmendu dugu Euskal Herri osoan egindako mobilizazio guztietan. Hauek behin amaituta, espazio ludikoak antolatu ditugu, aldarrikapen eguna ere jaiegun bilaka dadin. Orain, urrats berriak ematea dagokigu, maiatzaren bitik aurrera. Lantoki eta sektore mailan borrokak piztu ditzagun. Politika publikoak aldatzeko borroka egin dezagun. Altxa, egin dezagun posible.